Eta, bueno, Poliedroko lehen saio honetan, orain, apur bat, giro aldatuko dugu, ze, bueno, beste gai batean sartuko gara, bueno, arinagoa, ez? Aiaraldea soinu sistemaren 10. urteurrena daukagu eskuartean, horretarako Xabi Berganza izango dugu gurekin. Kaixo. Eta, bueno, Xabi, aipatu, azteko, nola ospatuko duzue zuen 10. urteurrena? Aurten 10 urteak ospatzeko, rau aretora joango gara, Barakaldon egingo dugu jaialdia, eta horretarako, Ingalaterrako ekoizle eta selektore bat gonbidatu dugu, 10 urteak ospatzeko, bere izena Abasanti da, eta gure mugimenduan indar handia duen selektore bat da, oso ospetsua, eta horra joatera gonbidatzen zaituztegu. Vale, azteko, ni bezala, soinu sistemaren izkera kontrolatzen ez duenarentzat, selektore. Selektorea da, zer den selektorea, selektoreak viniloak hautatzen ditu, eta ere bai askotan ekoizleak dira musika ekoizten dute. Eta tipo hau oso famatua da, urte asko daramatzala musika hautatzen eta Ingalaterran saio asko antolatzen. Eta horregatik gonbidatu dugu. Azkenean izen handia dauka gure mugimenduan eta aproposa iruditzen zitzaigun berari gonbidatzea. 10 urte, zein izan da Aiaraldea? Bueno, nik uste dut, hasieran zela Aiaraldea sound sistema. Aiaraldeko soinu sistema mugimendua zen. Baina gero izena murriztu genuen, moztu genuen, eta Aiaraldeko soinu sistema geratu zen. Eta zein da, zuen kolektiboaren bilakaera urte hauetan, ez dakit, jende gutxiago, jende gehiago, beste hilo batzuk jortzen duzu. Urteak pasala, zenbakia murriztu egin da, orain bakarrik aktiboki bigaude, eta jende asko hasi zen lehenengo egunetan, baina jendea hasten da lanean, eta beste batzuk beste lekuetara bizitzera joan dira, eta orduan bakarrik bilaratu gara, eta horretan gabiz. Bion artean lan egiten eta proiektua aurrera eramaten. Nolabait, esan bezala, bagian sound sistema edo soinu sistema ezagutzen ez duenarentzat, zertan oinarritzen da mugimendu edo disiplina hau, Jamaikan jaio zen, bere garaian? Jamaikan jaio zen, guk jarraitzen dugun eredua Jamaikako eredua da, Jamaikan hasi zirenean soinu sistemak egiten, beraiek kaleetan jartzen zuten bosgarailuak eta edaria saltzen zuten jaioiek etekina ateratzeko. Eta gero urteekin Ingalaterrara joan zen mugimendua, Jamaikan ere bai geratu zen, baina guk jarraitu dugu Ingalaterrako eredu hori, eta jarraitu egin duguna musika asko jartzen dugu Ingalaterratik eta beste asko Jamaikatik, baina gehien gustoko duguna bada Ingalaterrako musika. Eta, apur bat azaltzeko, Jamaikan hasia, Ingalaterran apur bat zuen kasuan esia, baina gero soinu sistemak berez izan du, zabaldu da, hip-hoparen oinarrietan badago, Amerikan ere azkenean, lehenengo pausua musika askotan bada Jamaikako reggaea, gero reggaea zabaldu zenean, hip-hop atera zen, gero musika teknoa, drum and bassa, da bestepa, azpi estilo asko daude eta bere oinarria Jamaikako reggaea da. Orduan, Espainiara llegatu zenean, adibidez guk sorte handia izan dugu, Bilbon mugimendua oso indartsua izan dela, eta gu bigarren belaunaldia gara, Euskal Herriko bigarren belaunaldia, eta hori indar asko eman digu gure izenarekin, zeren mugimendua oso ahula zenean lehenengo egunetan, handitasun handitze hori guk egin dugu, guk lortu dugu hori handitzea, eta hori guretzat oso ona izan da, zen azkenean saio asko atera dira, kontzertu asko, eta asko ibili gara Frantzian edo Espainian zehar
mugimendua erakusten eta irakasten. Zuen kasuan, zein musika mota jartzen du, edo agian generoen hitzak, baina zeinean? Hasi ginen genero asko jartzen, baina orain murriztu gara regea jartzen. Orduan, lehenengo egunetako regea, ska edo rocksteadia jartzen dugu, gero early regea, roots, deitzen den 70 markako hamarkadako musika, Jamaikakoa, eta orain modan jarri den estepa edo UK dub deitzen dena, eta horiek badira ja Europan egin diren estiloak. Orduan, Jamaikan eta Inglaterrako estilo horiek. Eta bilakaera bat egon da, zuen kasuan, nik goratzen dut asko jotzen zenutela, Daudeko gaztetxean, baina orain, aipatu duzun moduan, plaza gehiago dituzu, ez? Bai, azkenean, Laudeko gaztetxea itxi zenean, beste leku batzuk bilatu izan bar genituen, eta lehenengo geltokia izan zen Boluetako mito aretoa, eta hor egon ginen urte bat lan egiten, eta gero COVID-a etorri zen, orduan gelditu ginen, eta urrengo aretoa izan da Arraua aretoa, orain hasiko garela bereekin lan egiten, eta ea zer moduz ateratzen den. Arazoa da, gure boxegorailuak indarazko daukatela eta ezin direla edonon jarri. Orduan bilatu behar dira leku aproposak saio horiek egiteko. Arazoa edo... edo abantaila. Abantaila, bai. Eta hori da, falta motatzen dugu eredu hori jarraitzea, zeren azkenean guk aiaraldean ikasi genuen autogestioaren eredua eta mugimendu okuparen eredua. Zeren guk hasi ginenean, bazegoen Laudeko gaztetxe aktibo, bazegoen La Cuadra, bazegoen Txabakania, bazegoen ere bai Orbekotxea, eta gure lehenengo kontzertua Orbekotxean izan zen, baina gero mugitu ginen Laudeko gaztetxera. Eta hori bai falta botatzen dudala, baina ja urteak pasatzen direnean, hori guk egin nahi dugun helburua lortzeko oso txiki geratzen dira leku hauek, gaztetxeak edo etxe okupatuak. Eta aipatzen duzu, egon dela horre bilakera bat, zuk mugimenduko kide gisa, niko goratzen dut, hasieran mikroa hartzen zenuela gehiago? Ez dakit orain zein zuen lana? Orain mikroan aritzen naiz, baina ere bai operadore moduan egiten dut lan, eta hortik kanpo promotore bezala edo azkenean beti nabil edo saioak bilatzen, edo lekuak bilatzen, edo artistekin hitz egiten saioak aurrera eramateko. Azten zara gauza bat egiten, baina gero denborarekin gauza asko egin behar dituzu, eta mikrorena bada parte txiki bat, eta gero lan asko dago soinu sistemaren atzetik, eta dana bete behar da. Mantenimendu egin behar da, hori dena egunean eraman, eta lan asko da. Orduan mikroa zati txiki bat da soinu sistemaren lanaren barrean. Soinu sistemaren filosofiaren zati bat da, zuen bozgorailuak egitea, ez? Bai, hori da, eta guk hori egin dugu autogestioaren bidetik, eta azkenean uste dut, gu bezalako proiektu gutxi daudela mugimendu honetan, azkenean guk hasi ginelako etekin ateratzen Laudeko gaztetxetik edaria saltzen adibidez. Eta bertzan asaltzen, eta hori denbora asko darama, zen azkenean bozgorailuak eta dana hori oso garestia delako, eta etekina oso txikia da, baina urteekin ja hasi ginen dirua egiten, eta 3 urteetan ja genukan sound system txiki bat, eta horrekin hasi ginen lanean, eta hori denborarekin ikusten duzu, eta oso polita esan da guretzat, saio asko egiten dituzolako diru ateratzeko, eta saio horiek egiterakoan ja veteranoa edo egiten zara. Osea, badakizu nola musika jarri, nola jarri behar dituzun kableak, bozgorailuak, eta hori irakaskuntza polita izan da, guretzat,
autogestioaren bidetik soinu sistema egitea. Vale, aipatu duzu hasieran, ez dakit zenbat zineten, zehazki, baina... Aipatu duzu batzuk, bueno, bere ibilbide profesionala edo bizitzagatik utzi dute, beste batzuek jarraitu duzue, erdibideko usta ere egon da, jendea agian esan duena, bueno, ni agian ora jarraldea soinu sisteman ez naiz egongo, baina jarrituko du nire gauzak egiten. Nahi dutenean etortzen dira eta musika gartzen dute, osea, ez gara izten. Azkenean, haiek proiektuarekin hasi zirelako eta proiektua SRS-etik handitasun baten prozesuan egon ziren eta hori oso garrantzitsua izan zen eta nahi dutenean jotzen dute, baina aktiboki, osea, eguneroko lan horretan ez daude, baina bai, osea, nahi dutenean adibidez, Amurreko jaietan 8-5 gorailu estrenatu genituen eta lantalde guztia, osea, hasierako lantalde guztia egon zen eta polita izan zen. Bai. Zuek duzuen soinu sistema bat izateko azpiegitura zein da? Azpiegitura... Zakite furgonda bai, lokal bat... Sortea genukan, Luiandon zegoela furgonetak alokatzeko leku bat, eta orain ja Bilbora joan behar dugu. Zer azkenean furgonetako sondiak izan behar dira, eta, bueno, larun batean saioa badokazu, lana hasten da ostiralean, joan behar zarelako abandora furgonetaren bila, gero etorri behar zara, bosgarailua furgonetan sartu, gero, hori, saioa hasi, bosgarailuak jarri, gero bueltatu, eta... prozesu hori gogorra da, asteburu bat eramaten dizu, baina azkenean aukeratu dugun lan eta militantzia da, orduan hori egiten dugu, hori da dakiguna. Sentatzen ari gara asko lanean, ez? Lan asko, egia da, azpiegiturak, lan egitea bosgorailuetan, baina 10 urte jarraitzeko zerbait eman behar dizue soinu sistemak, ez? Ez dakit zer motibatzen zaitu. Niri motibatzen zaidan puntu garrantzitsu bat da, helburua niretzat lehenengo egunetatik izan zen jendeari erakustea proiektu autogestionatu bat indartsua izan aldela. Guk ez genuen dirua jarri, inoiz ez dugu dirurik jarri, diru guzti hori gure jaietan lortu dugu edo kontzertuak egiten eta hori izan zen motivazio, osea nire lehenengo motivazioa, orain ja izen bat daukagu eta guk belaunaldi berri irakatsi nahi diegu nola den kultura, zer egin behar duten, osea polita da belaunaldi berriak ikusten hastea, eta hori da orain gauden puntu batean, zeren ja 10 urte daramatzagu musika jartzen eta bosgarailuak jartzen eta orain gaude irakasteko momentu batean. Gaztei irakatsi, zer nolakoa den gure kultura eta guri egin diguten bezalase, guk belaunaldi berri egitea, hori da motivazioa. Eta saioari dagokionez, zuek jartzen duzuenean guztia, saioa astera doanean, zer da esan duzuna? Orain nire unea da, orain egingo dut hau. Ez, azkenean, adibidez, aurreko larun batean egon ginen Durangon, eta ekipoa jarri genuen, eta jendea etorri zen dantza egitera, eta jendea dantzan ikusten duzunean, eta saltoka eta irribarrez, dana ondo doala dakizu. Orduan hartzen zara musika jartzen eta itxiera arte ez da beste misteriorik. Azkenean guk hau egiten dugu jendea gure musika ezagutzeko eta ondo pasatzeko eta jaiak errespetuz gozatzeko, orduan hori da helburu bakarra, ez da beste misteriorik. Azkenean gure musika ez da musika komertziala, ez da leku askotan entzuten, orduan guk bakarrik jartzen dugu gure musika eta hori da helburua, jendea musika ezagutzea eta entzutea. Eta 10 urte hauetan jakintza tekniko asko garatu dituzue, ez? Bai.
baina gero saio bat egitean, nolabait findu duzue belarria edo begia ikusteko zer jarri behar duzuen, zer sartzen den hobeto. Urtetan hori ikasten da, eta hori delako gure lana. Azkenan, musika jartzen baduzu eta jendeak ez badu dantzatzen edo joaten bada, badakizu hori ez doala ondo, orduan beste estilo bat bilatu behar duzu, edo mikroa jendea motibatu, edo aukera asko daude hori lortzeko, orduan asko lantzen da, 10 urte askotxo dira, eta asko ikasten da, orduan asko hobetzen da arlo horretan. Eta 10 urte hauetako 3 une hautatu beharko bazenitu, zeintzuk izango irateke? Adibidez, aurten joan gara Bogotara, Kolonbiara, musika jartzera, eta hori niretzat polita izan zen, azkenean uste dut Bogotan ez dela inoiz euskara zentzun, eta guk euskaraz musika jarri genuen Bogotan, eta polita izan zen, jendea galdetzen zuen, hizkuntza zen hori, eta niretzat garrantzitsua izan zen. Eta beste bi data, ez dakit, Madrilen jo dugu Galizian askotan, Frantzian ere jo genuen, Parisen. Eta une bereziren bat, zuretzat lan saio batean, ez dakit, jendea dantzan jartzean, edo ezoiko zerbait? Laudeko Gaztetxean hasi ginen regetak jaialdiak egiten, eta hor ekartzen genituen Ingalaterrako artistak edo Frantziakoak internazionalak, eta gogoratzen dut lehenengoa izan zela Gambiako tipo bat, eta hori polita izan zen, izan zen gure lehenengo pausua, kanpoko artistekin lan egiten hastean. Orduan, hori polita izan zen, eta gero ere Madrileko bisaio, hor Madrilen ere euskeraz musika jartzea polita da, eta jendea ikustea euskeraz egindako musika hori dantzatzea eta ikustea indartsua dela, hori guretzat oso polita izan zen. Azkenean horretara gure saio guztietan jartzen dugu euskarazko musika, baina orain normalagoa iruditzen zaigu, lehenengo egunetan ezberdina zen, ez zuen inork entzun gure estiloetan euskarazko musika hori, orduan polita izan zen. Eta, aipatu diguzu, 10. urte hurrena ospatzeko jaia, eta gero zein data gehiago dituzue? Hasiko gara hilabetero Rabaretoan saioak egiten, kanpoko artistekin, eta gero kontratazioekin abenduan Baionara joango gara, Frantziara, eta gero hurrengo hilabetean Iruñera eta Santiagora joango gara. Orduan badaude kontratazioak, badaude guk egiten ditugun saioak, orduan nahi duzunean joan zaitezte gure saioetara. Eskaintza oso handia da, orduan, eta lana ere horretarako egiten dugu. Berto, jendeak badauzka, aukera pilo, 10. urte hurren hau ospatzeko, eta, espero dugu zuen saioetara. Mila esker, Xabi, gurekin partekatzeagatik zuen eskarmentu, eta zuen proiektuak etorkizunera begira, eta mila esker, pantaiaren bestaldean egondakoei, eta gogoratu, hurrengo ostegunean, berriro hemen egongo garela, bestelako gai batzuk jorratuta, eskualdeko jendearekin. Agur!